Bueno, gai oso normala, zin etxetan gerta daitekeena da. Ama gaixo daola, oso gaizki, enbolia jota azken 15 urte amakizki, eta oain badirudi azkenekotan dela, orduan bi anaiak, elkartzen dira, hitz egiteko, gauzak nola dauden, diru kontuk nola dauden, amak ze utzi digun, eta, familia askotan gertatzena, batek igual ez du hitzein nahi, oain ez da momentua, gaur ez, eta bestiak, bai, hitzein behar dugu. Ze ama bai joa, eta hemen gauzak, onden barritu. Hasiera baten dena, oso normala. Gero noski gauzak komplikatu egiten dira. Bate baino gehiago zen dugu, como la vida misma, hola xizete, zenbat familietan gertatu dute da, noi. Ze, azken finean, antzerki da eta guk gauzak pixkan muturrea ematik ez, eta ezadostasunak egotea, oso normala da, baina, guk hain muturre ematen du, peligroso ere izan lehikela, ez da. Eta, azken finean, antzerkia da eta komedia egiten esaiatzea, eta jendek, pixka parrin dezan, eta zera, pixka disparatu egiten da dena. Gu egia esan oso pozik gaude, ze gaur egun gure ofizio honetan, eta batez ere antzerkia daun bezala egon da, urriako, azaroako deika dauzkeu herritatik, eta orduan jo batek esateu pentsa ez, oendik martxoan gaude, eta normalen udaletxek eta itxoiten du, hauteskundek datoz, dena frenatu itea, baina kultur teknikarik eta gukin kontatzen duela ikusten da, ze beraiek ere, antzadan ez, ikuste due, izan gehan herritan, jende asko etorri dela, jendek ondo pasa dula, jende disfrutatu ite dula, guke bai, eszenarion, eta merezi zerbait dela, bere herria eman nahi duen zerbait dela. Ostiral hontan, Leidorren, atxaldeko 8 erditan, eta Tolosan. Eta pozik, ze sarrerak martxan dijoaztela batek ikusten dunen, eta jendea etorriko dela, komediako izaten du. Azkenen 40 laun bakarrik daudenen, dena galdu geratzen da ez, baina jende mordoska bat, eta festagiroa sortze bada Leidorren, nik uste denok ondo pasatzeko aukera izango dela ostiral honetan, 8 erditan.